Lehendabizio hartxikitxo bat, lehenengo gaiarekin hasi aurretik. Zuen karpeta guztietan, galdera horriak dituzue, hitzaldiak entzuna hala, galderarik sortuten baiatzue, mesedez, idatziz jarri. Hitzaldi bukaeran, norbait hurbiletik izango dozue, galdera hoiek biltzeko. Beste barik ba, aurkezpenari ekingo diet. Aurtengo eskola iztunbia jardunaldiei sarrera eman ondorengo lehenengo saioa, ditugun Iñaki Martínez de Lunak eta Jon Sarasuak garatuko dute. Plaza askotan eta askotarikotan ibilitako gizonak dira biak. Iñaki, urrunen dagoena, soziologian doktorea, ofizioz Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta afizioz soziolinguista. Soziolinguistika klusterreko sortzailetariko bat eta lehendakaria izana. ISNET, Hizkuntza Plangintza gradu ondoko programako zuzendaria eta Eusko Ikaskuntzako partaide eta Aunamendi Eusko Entziklopediaren zuzendaria. Hainbat lan eta artikuluen egile dugu Iñaki. Eta Ulibarri programan ere aspaldidanik kide. Zuetariko askok eta askok oraindik gogoratuko duzue, 1989an, Ibon Idirinekin batera, mintzagraman azalpenetan ibili zitzaigula. 2000 urtean, Kontxesi Berriotxoarekin, etorkizuna aurre ikusten ikerketaren azalpenetan. 2005an, hortxe, gaur egun dagoen toki berean, Euskal Nortasuna eta Kultura 21. mendearen hasieran aurkezpenean ere egon zan. Eta iaz, 2010an, berabe guk arrue programa deitzen diogun edo arrue proiektua deitzen diogun ikerlanaren kide ere izan da. Jon Sarasua, komunikazio zientzietan doktorea ere. Ofizioz, hau ere, USI, Mondragon Unibertsitateko irakaslea. Afizio askoktako gizona. Batetik bertsolaria, horretatik ezagutzen dugu gehienok. Umetatik bertsotan ibilia eta sari asko irabazia. Euskal Herriko bertsolari txapelketako finalista izan zen. Eta urrunago etxan heldu, oker espanago berak etzuelako nahi, eta saltu egin zuelako kanpora. Ondoren bertsozale elkarteko komunikazioa arduraduna urteetan izan da. Bestetik soziolinguista, edo behar bada hobeto, ekolinguista. Zauk erantzungo diguzu. Hainbat lanen egile, Jon ere, eta Ulibarri programan hasieratik prestakuntza saioetan Julen Areixola Leibarekin batera gugazibilia. Biak dira euskaraz eta euskarari buruz 11 lan eder eta oparoren egileak. Jonen hitzak erabiliz, hizkuntzaren gaian, euskararen jaian, normal bizi nahian, aspaldidanik dabiltzanak. Gaur ere horixe dugu, gaia, jaia eta nahia. 30 urteko ibilbidea, oinarrizko legeaz geroztik egindakoa, egin du dagoeneko euskararen normalkuntzak hezkuntzan. Horren erdia diren 15 urte bete ditu dagoeneko euskararen erabilera suspertu nahi duen Ulibarri programak. Prozesuan barruan gaudenoi, sarritan, epe ertaineko lorpenak ikustea asko kostatzen zaigu. Gure begibelarriek gabezia eta hutsegitetara garamatzate, ikastetxetako korridoretan eta jolastokietan gabiltzan hoi. Bioi, zuen esperientzia, ikuspegia eta hausnarketetatik zelan baloratzen duzue, Iñaki eta Jon, euskara indar berritzeko ibilbidea eta zeintzuk diren egungo erronkak. Zein da honetan eskolaren eginkizuna? Zuek duzu eitza. Egun hon, zer baino lehen eskerrak ematea antolatzailei, deitu izanagatik, plazer bada. Zue bezalako kolektibo profesional baten aurrean gutxitan aurkitzen duzu hemen dagoen soziolinguistikaren inguruko maila. Horretaz konbentzituta lehen komentatzen nuen Mikelekin.
alde hortatik erronka handia da zuen aurrean zerbait egin agertzea, ze, urtetako eskarmentua eta jakituria listoia oso hartu jartzen du, ezta? Besterik gabe, gaiari ekinez, konturatzen bazarete hor gogoetarako zenbait ideia markatu dut, ezta? Ez dakit bota beharrekoa lotuta dagoen, borobila dena den gogoetarako ideia izan dadila nahiko nuke, eta esperantza horrekin egingo diot. Edukiak, abiapuntua jarri dut etengabeko hobekuntza ereduan, eta hortik aztertu nahiko nuke egindako ibilbidea zein izan den, eta aurrean dugun erronka ere zein den. Hortaz, planifikatu eta ekin atalean, lehenengo bi fasetan, hizkuntza transmisioaren eragile nagusiak aipatuko ditu labur, transmisioaren argi ilunak, dimentsio subjektiboaren bilakaera, eta gero egiaztatu eta doitu, hau da, etengabeko hobekuntza hortan, eman beharreko beste bi pausoak, eragileen erronkak, transmisioaren sistema orokorraren planteamendu bat, eta bestetik aterkei partekatu baten beharra. Ezaguna duzue, eta praktikatzen duzue, zuetako gehienak, etengabeko hobekuntza ereduaren filosofia. Bakizue, planifikatu egin behar dela, arazoak eta zergatiak identifikatu eta irtenbidea planteatu, gero horriekin, aurrera atera nahirik edo, hirugarren pausoa litzateke egiaztatzea, ea planifikatutakoa zenbateaino betetzen den ikusteko, eta azkenik antzemandako gabeziak, utxuneak bideratu, berriz plangintzari ekin, eta aurretik daukagun lana doitu eta ikuspuntua ere egoera berrira edo doitu, ezta? Horrekin mailaz maila, poliki-poliki, etengabeko hobekuntza lortzen da, ezta? Eta kontua da, hizkuntza transmisioaren eragileen aldetik, hemen ikastolak sortu zirenean, eta etzen planifikatzetik abiatu, ezta? Baizik eta ekintzatik. Oso herri ekintzailea gara, planifikatzerakoan zailtasun handiagoak ditugu, baina ekinta ekin hori da gure lema. Eragileak garai hortan, erregintza oroar, modu zabalean ulertuta, gurasoak tartean, irakasleak, eta gizarteko hainbat eragile publiko garai hortan, ez pribatuak. Gero ja etorri zen plangintza eta ekintza, hezkuntza sistema elebiduna, nolega eta Olibarri programak eta horren antzekoak, herri mailan eta lekuan lekuko programak, aisialdiak, jaialdiak. Eragileak garai berri horretan administrazio publikoak ziren, ikastolen federazioa, EKAIK, Euskalgintza, hainbat eragile, ezta. Baina gurasoak hasi ziren dinamika horretatik kanpo gelditzen. Euskarazko gaitasunaren edapen handia, egon da, baina mugatua, eta erabileraren hazkunde motela. Eragileak aurrekoan esandako berdinak, eta gurasoak bigarren lekuan, eta, erantzukizun osoa administrazio eta hezkuntza sistemaren gain eta utzita. Kontua da, Mikel Zalbidek dioen bezala bere azken lanean, hitzez eta idatziz ondo, erraz eta zuzen moldatzen diren neskamutilak eta gazteak ez dira nabarmen ugaritu eaen. Mende laurden honetan. Ugaritu ez eta agian gutxitu egin dira ahozko jardunari dagokionean. Bat nator diagnostiko honekin,
Hortaz, hemen ikus ditzakegun zehari da gertatzen, adibidez, transmisioaren argilunak familian egiten diren, euskararen transmisioaren aldeko aleginak nabariak dira. Eta, bueno, hemen ikusten da, gurasoekin hitz egitetik, seme-alabekin hitz egitera badagoela igoera, anai arrebekin altuxeago zegoen, bikotekideekin hitz egitetik, seme-alabekin hitz egitera besterren beste, hori euskeraz bakarrik egiten denean, eta euskeraz erderaz beste egiten denean ere hazkundea. Bueno, orduan, alegina egon badago. Gero eta gutxiago dira etxean erderaz baino ez dutenak egiten. Kontuatzen bazarete hemen urdinez eta berdez 10 urteko tartea dago, eta berde hori beti jaisten da adintalde guztietan eta guztietan ere bai, noski. Orduan, horiek dira etxean erderaz baino egiten ez dutenak. Eta horiek gero eta gutxiago dira. Baina joera horrek euskararen presentzia xumea baino ez dakar. Alegia, erderaren sareetan txertatutako euskarazko ale galduak. Zergatik diot hori? Beko berde hori, eta hemen daukazue 10 urteko tartea adintalde guztietan berriz ere, kontuatzen bazarete beko berde horiek oso gutxi mugitzen dira, edo ezerrez. Kasu honetan bai, adinekoen artean, baina bestela ez. Eta adinekoen artean da jaisteko gainera. Oro har, gutxi mugitzen bada ere, jetxerako puntu bat ere badago kasu gehienetan. Hortaz, guztirako hortan, 13tik 11. More horiek dira euskaraz erderaz beste egiten dutenak. Eta horretan, edo parra edo gorabera txikiak. Eta gehien mugitzen dienak dira txurizka horiek, ezta? 3tik 9, 3tik 8, 2tik 9, 3tik 7, horiek dira erderaz euskeraz baina gehiago egiten dutenak etxean, guztia etxean. Orduan, irabazitako hori da, euskara nola edo ala txertatu giro batean, gehien bat erdalduna dena, eta hori da nik uste eman den aurrera pauso bat, eta aurrera pausoa bada, baina Mikelen esaldira bueltatuta, segurazko ez gaitasun osoa eta erabatekoa eta funtzio linguistiko guztietako ematen duen egoera. Kalen erabileran aurrek gero eta gehiago egiten dute, gazteek ere bai, baina baitu gazteak ja hor ematen du sabaira iritsi diela, ezta? Sabaia jautela. Helduak ere hor nonbait, apalago, baina, eta ez dakit sabaia jo duten edo, hau multzo berezia da, garai bateko euskaldunak adinez eta hiltzen diralko. Eta, orduan, ze gertatzen da joera hauen aurrean, ezta? Umek erabileran aurrera, baina gazte bihurtzen diren neurrian, maila hauetara egokituko dira, eta sabaia joko dute ere, zalantza. Zergatik gazteek ez dute hortik beste jauzi txukun bat ematen. Ikusiko dugu azkeneko neurketan, oain lantzen ari dena, aber nolako emaitzak ematen dizkigun, baina, arriskua da umeak parametro hauetara egokitzea eta hor sabaia jotzea. Zergatik sabaia jo, zergatik ez gero eta gehiago. Gauza bada euskalduntzea kakotxa artean parametro mugatu horietan, Mikelek esaten zituen parametro horietan, eta beste gauza bada, gero euskaldundu diren horiek gizartean aurkitzen dituzten erabileko aukerak nolakoak diren, ezta? Eta jakinda ere, askotan gizartean dauden baldintzak direnak, eta orduan nahi dugun leku guztietan ezin da euskaraz egin. Hau saltatuko dut. Transmisioaren argilunak. Jakina denez, familia eta hezkuntza sistema dira transmisioaren eragile nagusiak, baina gaur egun berezita daude. Familia etxean lasai. Horretako zaudete zuek, euskalduntzeko, transmisiorako eta horretako.
hizkuntza sozializazioa hankamotz. Hizkuntza sozializazio guztiak bezala, hiru hanka ditu, bata kognitiboa, eta gaitasuna eman, erabilerako parametro formalak erakatsi, eta hori guztia, ezta? Baina horrekin batera ere erabilerarako ereduak transmititu. Eta badakigu ze eredu transmititzen den txakurrekin eta umeekin euskeraz, helduen mundua gauza serioa da, eta orduan erdera jo behar da, ezta? Eta, bueno, gela barruko kontua, eta hori arrueko emaitzek argi usten dute, ezta? Beste emaitze batzuen artean. Badago dimentsio identitario bat, eta dimentsio identitarioa transmititzen dugun eredua da euskara nirea, gurea, baina badakit, jakin behar da, ez erabili. Eta hori barra entzuten zaie gaztei egindako ikerlan sakonetan, mentologia kualitatiboarekin, eta holan, bueno, bai, badakigu, bai, eta, bueno, gainera horrek ondo ez daki, baina euskaren aldekoa da, eta orduan ja gure taldekoa da, ezta? Horretan kokatzen da hizkuntzaren dimentsio identitarioa. Eta afektiboa, bai batzuentzat transmititzen zaie, euskara maitatu behar dela, eta beste dudarik ez, baina beste askorentzat derrigorrezko ikasgaia, kitxo. Eta hori da atxikitzen dioten sentimendua. Beraz, familiek ez dute gabezien berririk, honen berririk ez daukate familiek oroar, ez dianteatzen, bakarrik dakite, umeak de eredura doaz, ikastoletara doaz, ez dakina doaz, eta erdeaz egiten duten artean, egin euskeraz ume. Eta horretan ez da, baina ez dakite zergatik. Hezkuntza sistemak euskaldun oso osorik sortzeko duen mugaz ez daki. Eta hori behinta berriz frogatu denez, hezkuntza sistemak ezin du euskaldundu erabat funtzio guztietarako. Batez ere parametro formaletan eta diardulako, eta, bueno, orduan hori osatu beharra dago, baina familiek ez dakite. Gaitasun osoa lortzeko eskolaz kanpoko hainbat harreman, euskaraz izatearen beharraz ez dakite. Badoa ikastolara, badoa eskolara, hor dana euskaraz dute. Erabilerarako eredu zuzena helaraztearen premiaz ez da ere. Bueno, naturaltasun osoz, bikotekidearekin edo helduekin, erderaz eta gero onarekin euskaraz, ez da. Gazte euskaldunentzako gizarte ingurune euskalduna sortzearen premiaz ez daki. Izan ere, soziolinguistika oso gutxiak oroar gizarte honetan duela urte batzuk, baina askoz gehiago dudari gabe, duela urte batzuk pentsatzen genuen euskaraz erakaste hutsarekin nahikoa zela eta gero denak erabiliko zutela, berez. Eta, bueno, ja horretaz jarritu gara. Askotan, autoinkulpazioa tartean, eta alferrikakoa, baina, bueno, baina badakigu gehiago, ez da, baina familiek ez daukate halako formaziorik, ez dakite hizkuntza baten goraberak nolakoak diren, oazen dimentsio subjektiboaren bilakaerara. Framing hitza aipatzen dut, barkatuko didazue, jende askori etzai gustatzen halako barbarismoak erabiltzea. Niri ez gustukoa, ez kontrakoa, baina komunikazioaren teorian hau konzeptu finkatua da, batzutan marko bezala itzultzen dena, baina badaude beste konzeptu batzuk priming eta agenda setting eta alakoak, eta honekin lanean hasi nintzenean, itzultzen hasi nintzen, eta azkenean erabaki nun, itzulpen oker bat egin partez nago nuela konzeptua bere horretan gorde. Framing aldarrikatzailea, eta framing uzkurra. Horiek dia nik antzematen ditudan euskaren inguruko planteamentu orokor nagusiak. Zer da horietako bakoitza? Framing aldarrikatzailea abertzaletasunak sortua, eta aldarrikatzen duna da bertako hizkuntza euskara dela, alegia euskal izaeraren euskarria, eta gaztelera hizkuntza arrotz eta inposatua. Helburua gizarte osoa euskalduntzea. Gizarte horri galdetzea nahi duen edo ez.
interbentzio eraginkorra eta neurri babesgarriak exigitzen ditu. Eta planteamendua abertzaletasun, euskarazko kultura eta euskalgintzan jaun eta jabe da. Zer da framing uzkur hori? Gehien bat erdaldun eta espainiar sentimentunengan nagusi. Gaztelaniarekin nahikoa du eta euskara bigarren mailako kontua da. Euskaren aldeko interbentzioa eta neurriak hemen aldarrikatzen ziren horiek, diskurtso honetatik, neurrian abstraktuan onartu egiten dira, baina horietako batzuk edo asko aplikatzen direnean, orduan hasten dira kexak eta inposizio eta diskriminazio leporatzeak. Batzutan diskurtso honen atzean izkutatzen dena da euskararen aurkako jarrera bat, edo axola falta, ez da. Ez beti, ez da gutxiago ere, baina hori nire irakurketan. Planteamendu hauek modelo guztiak bezala simplifikatuak dira eta simplistak dira, baina halako moduleak beti saiatzen dira gauzak labur eta jasotzen, ez da. Kontua da bi ikuspuntu, bi framing horien arteko talka eta gatazka, nik uste areagotzen doala, ez da. Garai batean, transizio politikoaren garaian, dana zen euskararen alde, erabat konbentzituta egon da, edo egon gabe, baina euskararen alde besteak beste, Frankoren kontrako ikur bat zelako. Baina aurrea egin ala gauzak aldetu indute eta egoera diferentea da, ez da. Framing aldarrikatzailearen isla badago indarrean dagoen legedian eta gure estatututik abiatuta, indarrean dugun euskaren legean, bere 5. atalak horrela dio. Euskal herritar guztiek dute hizkuntza ofizialak hitzez naiz idatziz ezagutzeko, naiz erabiltzeko eskubide. Eta framing uzkurraren antza edo espiritua ere jasotzen du beste atal honetan. Hizkuntzagatik, inork bereizketarik izan ez dezan, herri aginte sailek ardura izan eta behar diren neurriak hartuko dituzte. Orduan, hemendik aldarrikatzen da eskubide osoa, hitzez naiz idatziz, eta hemen inor baztertzearen arriskuaren kontrako neurriak eta lan, ez da. Kontua da nola eskontzen dira bideek. Ni elebidun euskaldun bezala nahi badut edozein lekutan euskeraz egin besteak ulertu beharko du gutxienez. Eta gero, beste legearen beste ikuspuntu horretatik logikoa da inor ez baztertzea eta inor ez diskriminatzea. Baina kontua da nola eskontzen diren bi planteamendu horiek, ez da? Bi eskubide horiek, antza kontrajarria direnak. Posible da, gatazkari gabe? Bi framing horiek hizkuntza nazionalismoan oinarrituta daude. Bata nazionalismo espainolean eta bestea nazionalismo abertzalean edo. Eta nazionalismoen leloak hizkuntzei dagokionez izaten da estatu bat, nazio bat, hizkuntza bat. Hori Moreno Cabrerak ezin hobeto azaltzen du nazionalismo linguistiko liburuan. Framing aldarrikatzailea gizarte baldintza ezberdinetan sortua da, ez gaurko baldintzetan. Kultura bakarreko eta bakartasunaren eredutik eratorria, baldintza soziodemografiko eta politiko ezberdinetan sortua, ezagutza soziolinguistiko oso mugatuan, eta mundu mailan egun dagoen eleaniztasunaren aldeko korrontetik kanpo. Garai hortan ez zegoen edatuta behintzat halako planteamendurik.
Eta importantea dena ere marketing aurreko ereduan oinarrituta. Zer da hau? Industrializazioaren garaitik aurrera kontua zen ekoiztea. Eta gero ekoizte zen hori saltzea. Eta saltzen zen, ekoizten zen guztia, baina lehiakortasunean eta horrea inala, baina saltzen zen ekoizten zen guztia etzen saltzen. Orduan sortu zen marketingaren ikuspegia, eta norabide diferentekoa da. Zer nahi du gizarteak, zer behar du gizarteak, eta hori ikusteko dugu. Diskurtso hau sortu zen, Euskararen aldeko diskurtso hau, itxu-itxuan gizartean zer zaban jakin gabe. Eta sortzen dugu diskurtso bat, eta gizarteratu nahi dugu. Eta gizarte horretako zati batek ez du halako diskurtsoren nahi. Euskararen aldeko halako diskurtsorik. Orduan, egin beharrekoa litzateke, gizarteak zer nahi duen, eta hortik abiatuta, marketingaren planteamentuan oinarrituta, alderantzizko norabidea. Zer sortu gizarteak euskara onar dezan, bere gizartearen premietatik eta abiatuta. Ze bilakaera ari da ematen dimentsiozuk jektibontan, framing aldarrikatzaileak mugak ditu gizarte osora edatzeko, eta framing uzkurra gero eta sendoago dago. Eta adibide hurbila dugu, merkataritzaren dekretuarekin, duela urte batzuk indarrean jarri zen, besteak beste, saltoki handietan, hainbat pertsona egon behar zirela, elebidunak, euskalduna eta euskaz egin nahi zuenari atenditu alizateko, ezta? Eta hori indargabetze prozesuan dago, legebiltzarrean onartu zen, eta segurazko indargabetuko da, ezta? Orduan, kontua orain arte da batzuk planteamentu batetik abiatuta egin dena, beste batzuk mugatu edo zalantzan jarri edo... Ondorioak aurkarien etengabeko gatazkaren arriskua. Zuk tira egin batetik eta nik bestetik. Eta aurrea egiterik ez dago modu hortan, ezta? Sentsibilitate ezberdin arteko Euskararen aldeko elkarlana ahalbidetzeko beharrezkoa da framing berri bat eraikitzea. Ikusiko dugu horren inguruan. Zer egin dezake eskolak Euskararen transmisio osatuagoa lortzeko? Zer egin dezake eskolak Euskararen erabilera areagotzeko? Eskolak bi rol mota bete ditzake. Transmisio osoa lortzeko baldintzak hobetzea, hezkuntza komunitateko eragile gisa. Eta hezkuntza komunitateak baditu bi dimentsioak, barruko funtzionamendukoa eta gero hezkuntza komunitate osoari begira guraso tartean. Euskarak gizartean dituen baldintzak aldaraztea, hizkuntza sozializazioaren, hau da, transmisioaren, eragile gisa. Azken finean, hizkuntzaren transmisioa da hizkuntz sozializazio bat. Eta horretan ere eskolak badu zer egiterik. Lehenbiziko rol hori, hau da, transmisioko baldintzak hobetzea, lehenbiziko rol hori ongi bete alizateko, bigarren rolean ere jardun beharko du ezinbestez. Ikastetxea seguru hori behinta berrez entzun duzuela, baina nik ere beste behin botako dut. Eskolak ezin du bere burbuian bakarri funtzionatu eta behar du gizartearekin harremanetan egon eta horretara zabaldu eta gizartearekin elkarrekin txan jardun, ezta? Goazen aurrera ideia horrekin. Bi rol horiek bete alizateko ez du bere kasa jardun behar, baizik eta elkarlanean gainontzeko gizarte eragilerekin batera. Izan ere, ikastetxeak erreferentzialtasuna du zenbait eremutan, eta bi motatako erreferentzialtasun edo euskaltasunarena. Ikerlanetan, lan kualitatiboetan, eta guraso askok esaten dizute, nik euskeraz erdipurdi eta baina seme alabaren zentrura joaten naizenean irakaslekin, andereñokin, eta euskeraz eta arro sentitzen naiz, eta gustora
Eta, bueno, bada, referentzialtasun puntu handi bat euskaltasunaren aldetik, ez da. Ez bakarri gura esantzat, gizarte, ingurune hurbileko gizarte oso arantzat baizik. Baina, referentzialtasun hori datorkio ere hainbat gizarte sektorentzat eragile autoritate duna delako. Bueno, maestrak, eskola, eskontza sistema, esango duzu, gero eta kritikatuagoak, gero eta erdakizar, gero eta kritikatuagoak danak eta danak. Hori horrela da. Baina nik ustez, hainbat sektoretan eskontza sistemak, eskolak, badula autoritatea. Eta gainera, gurasoek seme-alaberan alde zer ez duten egiten, edozein gauza eta gauza horietako askolak markatzen du. Hau beharko luke, hau komenigarria, hau ez deki zer. Egiaztatuta doitu hortan, ikastetxek bi helburu bete ditzan, beharko lukena da parte hartzea eragileen sarea ehuntzen eta sendotzen. Barrurantz zein kanporantz. Parte hartzea bilatzea, areagotzea. Barrurantz, lehen esan bezala, hezkuntza komunitatearen baitan, gurasoekin, kanporantz gizartean gainontzeko eragileekin. Baina sarearen kontzeptua da hemen azpimarratu nahi dudena. Importantea, beste eragileekin elkarlanean, ez da? Eta bestetik euskararako aterki partekatu bat lantzea. Eta aterki partekatu hau da lehen aipatzen genuen dimensio subjektiboa. Bueltatuko gara horretara. Gaur egun hiru dira eragile nagusiak euskararen inguruan, edo administrazio publikoa, hezkuntza sistema, euskalgintza, baina gehiago izan litezke eta eragileen sarea edatut eta ehundu behar da. Herrigintza, sindikatuak, enpresak, non dago enpresen, nola da, erakundeen erantzunkizun soziala konzeptua. Non dago, euskara ere horretan txertatzen da batzutan, ez beti, gutxitan, baina enpresak ere dinamika horretara bildu beharko lukete, nazioarteko eragileak, hizkuntza gutxituen aldeko mugimendua ez da hemengoa, ez da Kataluniakoa edo Galesekoa, mundu mailakoa baizik. Orduan, azken buruan, euskaren sistema orokorra osatu beharko litzateke, non eskola txertatuta legokeen eta gurasoak ere tartean leudeke. Baina euskaren sistema orokortua. Eta, bueno, irudi grafiko batean ideia biltzeko gutxi bera horrela, ez da. Eta modu hortan, etengabeko hobekuntzaren planteamentuari eutsiz beti ere aurrera, ez da. Izan ere, txikien etorkizunaren bermea sarean jardutean datza. Alegia, gainontzeko eragileekin elkarlanean arituz eta era horretan sinergiak sortuz. Tamen dator Manuel Castelen ideia batzuk, ez da, hemen datoz. Las redes compiten o cooperan entre sí. La cooperación está basada en su capacidad para comunicarse. Eragile, euskaren aldeko eragile diferenteak elkarrekin komunikatuta. Y en el acceso a puntos de conexión. Eta lotuta. Su competencia depende de la habilidad para superar a otras redes gracias a una mayor eficiencia en el funcionamiento o en la capacidad de cooperación. Antolamendua, management kualifikatua, kudeaketa kualifikatua. La fuerza de las redes radica en su flexibilidad, adaptabilidad y capacidad de autorreconfiguración. Bueno, orduan, ideia hori nik uste ezinbestekoa dela ez hezkuntza mundurako bakarrik, baina baita hezkuntza mundurantzat eta baita euskaren beste eragile guztientzat ere, ezta. Eta, karo, horretan familia dugu. Familiak soziolinguistikaz jantzi beharko luke eta ikasi hizkuntzaren sozializazio, transmisio egokirako asko falta dela gaur egun. Ez, badoaz ikastolara, badoaz deredura, ez da nahikoa. Maila guztiak landu behar direla, kognitiboa, identitarioa eta afektiboa jakin beharko luke familiak.
Eskolak ez ezik beste gizarte eragilek ere pisu handia dutela. Eta, orduan, familik jakitun badaudela gizartean euskaren ardura hartzen eta hartu beharko luketen beste batzuk ere. Eta horregatik gizarteko atalak ere euskaldundu beharko direla. Zeregin horretan familiak esku hartu behar dula, eta nolabait esateko ikastolak sortu ziren espiritu berdinarekin. Beharrezkoa da, egin behar dugu eta egin dezagun, ez da. Eskola da seguru asko familiarengan gehien eragin lezakeena. Claro, ze familiak konbentzitzeko nola, ez da, badaude publizitate kanpainak eta komunikabideetan egunero entzuten dugu, umeak errepikatzen dutela gurasoengandik jasotzen duten hori, eta beste, eta ondo dago, baina formazio mamitsuagoa eskaintzerakoan, ez dakit, udalak zerbait antolatzen badu, igual ez doa inor, eta eskolak antolatzen badu, igual bakan batzuk bai. Ez nuke esango denak, gauzak nolakoa diren badakigulako. Baina formazio edapen kontu hori, soziolinguistikaren inguruko jakituriaren edapena beharrezkoa da. Bestela ezin dugun arazoari aurre egin, ez da. Eragile guztiak sarean antolatu, Euskaren Unibertsoa osa lezaketen eragileen sarea, eta unibertso honek edo helburu bera partekatu beharko luketena. Euskara denon hizkuntza edo hizkuntzetako bat izatea. Eta denon hizkuntza edo hizkuntzetako bat. Horretarako koordinatuta eta elkarlanaren printzipiopean funtzionatu beharko luke. Baina helburu bera eragile guztiek partekatu izateko aurretik framing berri bat beharrezkoa da. Lehen aipatzen genuen dimentsio subjektibo hori, ez da. Hau da, euskara ulertzeko modua. Zer da framing berri kontu hori? Hona hemen proposamen bat. Funtsean ardatza hizkuntzen ekologia beharko lukela, nik uste. Gehieno jakingo duzu hori zer den, 4-5 ideia emango dugu horren inguruan. Baina ez hori bakarrik. Framing aldarrikatzaile egokitu bat ondo dago eta framing uzkur egokitu bat ondo dago ere. Eta bestetik gaurkotasunak eskatzen ditun egokitzapen batzuk tartean. Gainera hori posible omen da, ze adibidez Finlandian Suomi eta Suediaren arteko, Suomi eta Suediera hiztunen arteko 5 hilabeteko gerra, ez gatazka gerra, egon zen, baina erabaki zuten hori etzela bidea, eta orduan hasi ziren elkarrizketan, negoziatzen, hainbat neurri jartzen, guztien eskubideak nola edo ala babesteko, eta orduan hori gertatu zen 20. mendearen 2. hamarkadan, eta nik uste hemen ere mende oso bat pasa ondoren posible beharko lukela, ez da. Hizkuntzen ekologiaz aritu gara, ardatz edo hartu beharko nukela zein da horren ezaugarritako batzuk, horrela labur esan da, eta Jonek askoz gehiago daki horretaz nik baino, baina, ausardiaren poderioz. Askotariko sistema bat, ez da nazio bat, hizkuntza bat, estatu bat, askotariko sistema, hizkuntza guztiak tartean ditugu. Eta gaur egun oso evidentea da, eta gure kaletan, eta kale erabileraren neurketak horrela jasotzen du, kalean entzuten dira hainbat hizkuntza, ez bakarrik gaztelera, edo ez bakarrik euskara, ez da. Eta kontua da hizkuntza guztiak sistema osatzen dutela, elkarri lotuta eta nolabait oreka batean beharko luketela, ezta. Berdintasun printzipiotik abiatuta, hizkuntza guztiak dira berdinak. Diferenteak direna dira hiztun taldeen egoera ekonomikoa, politikoa edo militarra.
baina hizkuntzak berdinak. Orduan, diferentzia hori egin behar da, ez daude hizkuntza txikiak, dira hiztun taldeak. Eta ekosistemaren ideia, oreka hortan, sistema bat osatzen duten eta oreka behar denez, pieza bat kendu edo galdu, sistema desorekatzen da, simil hau, naturatik hartuta, antzematen da, eta, oreka, ez da. Aberastasun eta ondori unibertsala, hau da, Amazoniako hizkuntza galtzen denean, denok galtzen dugu, ez hango hiztune bakarrik, guk ere. Sistema hortako kidea garelako eta sistema hori gure ondarea delako. Hori oso labur esan da, eta, baina, planteamendu horretatik framing aldarrikatzaileak edo framing uzkurrak badute zer ikasi, ez da. Euskara hemengo, framing aldarrikatzailetik zer hartuko genuke horrela baliotsu bezala framing berri horretarako. Euskara hemengo eta gure hizkuntzatzat hartzea beste inoen existitzen ez dena. Gero ja badago hori ulertzeko modua. Eta framing aldarrikatzailean esango dute, benetako hemengo hizkuntza eta, baina hemengo hizkuntza dela eta gure hizkuntza dela abertzale sentitu gabe esan dezake edo nork, ezta? Kontua da ez dela beti gertatzen eta hori bultzatu egin behar da neurri batean, ezta? Nik planteamendu hau Arabarako gasteiztarra naiz eta Arabarako egin izan dudanean adibide bat jarri izan dut, ezta? Kanpora banoa eta bazkaltzen ari bagara, han badaukagu ardo oso bat, Errioxakoa, eta hor Araban, eta ez dakiz zer, eta nik ez dauka bodegarik, ez daukat horretan negoziorik, baina harro nago horrekin, ez da. Eta Arabarako planteamendutan esaten nuen, Euskara, Errioxako ardoa bezain arabarra, ez da. Gurea horrela zuzenean ez bada ere, gure egin dezakegu, gure ezaugarrietako bat delako, ez da. Eta, framing aldarrikatzaileak nortasun identitate puntu hori azpimarratzen duela eta ondo dago nik uste. Baina framing honek onartu beharko luke ez dela hemengo hizkuntza bakarra, erdara ere badago eta bizilagun askoren nortasun ikurra da. Eta gitxo, hau iparraldean gertatzen da. Iparraldean badaude euskaltzaleak, frantsesak eta euskalduna sentitzen direnak, eta euskara maitatu eta bultzatu egiten dutenak. Eta ez daukate, hemen daukagun framing aldarrikatzailean dagoen beste planteamenturi. Gainera, framing aldarrikatzaileko kide sutsuenak ere, egunerokoan erdera erabiltzen dugu lasai asko. Eta naturaltasun osokin. Eta askotan euskaldun eskaltzalen artean ere. Denok euskaraz ondo jakinda ere. Orduan zergatik ez onartu eskizofrenia hori, eta ez hemengo benetako bakarra hau eta bestea praktikan horrela ez badugu jarduten. Herri honen ondare horiek biak, euskara eta gaztelera, guztiok errespetatzea zilegi bezain beharrezkoa da, eta, gero mundu globalizatuak eleaniztasuna eskatzen du, mapa berri horretan, erdarak ere lekua izanik. Framing uzkurrak ere baditu harri koskor baliotsuak, berdintasuna, diskriminaziorik eza eta hizkuntzaren autu askea. Eta nik esaten dut, nahiko nukenik niretzat, autu askea. Zuen lekutara joan eta euskaz egin alizatea, diskriminatua izatea, ez nuke nahi, berdintasunean jardun nahiko nuke. Orduan, hau potentea eta interesgarria da, ezta? Karo, baldintza horiek bi norabidekoak, esan bezala, bai erdararako
eta hori da planteamendu honetatik defendatzen dena, baina baita euskararako ere, klaro, ez dela. Eta euskararen biziraupena euskaldunen zein erdaldunen ardura izatea. Galduz gero, denok galduko genuke gurea den zerbait. Eta, bueno, eleaniztasunarena, esan dakoa, ez da, garai hontan, hainbat hizkuntza, ingelesa tartean, noski, eta nola ez gurea den hizkuntza batentzat leku duina, ez bazterrekoa. Horrela, Freimin uzkurra eta Freimin aldarrikatzailea elkarri hurbil daitezke, eta hori eginez gero, batetik legearen aginduak betetzeko hurbilago egongo gineke, bi agindu horiek. Eta horretarako hizkuntza bakoitzaren funtzioak eta hiztun talde bakoitzaren baldintzak eta mugak definitu beharko dira. Erdaldunek non dauzkate arazoa? Euskaldunek non dauzkate arazoak? Eta lehenengo analisia, euskarak zer nolako leku behar duen, negoziatu, hausnartu eta adostu beharko litzateke, Finlandian egin zuten bezala. Baldintza batzuenpean, kontua litzateke denontzako onurarik handiena eta kalterik txikiena bilatzea. Beti egongo da kalteturen bat, dana danontzat ezinezkoa delako, baina, horreka bat bilatu beharko litzateke. Eta gero, gaurkotze aldetik, Freimin berri hori, gaurkotze aldera zer landu behar da, zer hartu behar da kontuan. Kataluniako Plataforma per la Lengua diagnostiko bat egin zuen eta honetara iritsi zen. Los discursos de la política lingüística oficial y el activismo lingüístico se basaban en la experiencia y el punto de vista de los catalanohablantes de origen. Katalan peto-petoak. Eta plataforma honek ondorio honetara iritsi zen. Crear nuevos consensos mediante la incorporación del punto de vista de los nuevos hablantes al centro de los discursos sobre la lengua. Ez da dila izan betikoen kontua, baizik eta, jende berriak nola ikusten du, ze ikuspuntutik. Eta hortik 6 bat ideiatea zituzten. Aldaketa konzeptuala eskatzen zuna, berreskuratzetik irabaztera, berreskuratua. Euskara berreskuratzea, baina Arabako herri askotan, egia ez bada ere absolutotan, baina esaten dizute, hemen ez da inoiz euskaraz egin. Inoiz hori da mugatua, baina, badakigu, nire aitona amonek ez zuten egiten, orduan ez da inoiz egin. Eta, orduan, berreskuratze hori, zer berreskuratu behar dut nik, hemen inoiz sentitu izan ez badut. Zerraz. Etorkinentzat beste horren beste. Etorkinek berreskuratu, etzai ezer galdu. Galtzekotan beste zerbait daukate galduta. Orduan, zergatik ez berreskuratu ez, euskara irabazi. Lehen ez baduzu izan ere irabazi, hori berri bezala. Ingelesa ere ez dugu izan, eta ez dugu berreskuratu behar, baizik eta irabazi, ez da? Biziraupenetik ongizatera. Ez dakit, niri biziraupen konzeptua ez da asko gustatzen. Ematen dit, arrakasta bada ere nola edo ala tira aurrera. Eta nik uste beste duintasun batekin, beste erakargarritasun batekin planteatu behar dela euskara. Ez da, ongizatera, gauza duina, txukuna, onuragarria. Ez sakrifiziotik alegin saritura. Hau errez esaten da, ja betetzen zailagoa. Sakrifizioa beti ikasi, euskara ondo egin, euskara erakizaera alegin du, beti zama horrenpean, ez da? Eta, Mikelek ondo erabili izan du, batetan social rewards, ez da, gizarte sariak. Lortu behar dena da, gizarteak euskalduna den hori nola edo ala saritzea, bestela zertarako, hizkuntza bat.
Eta, bueno, bai, maila identitarioan jaso daiteke sari bat, zer, baina agian hori aula da. Orduan, gizarteak berak, dinamika berri honetan, adostu beharko lituzke, hizkuntza aula harentzako nolabaiteko sariak. Hizkuntzez aldatzetik norberak aukeratutako eleaniztasunera. Hemen planteamendu askotan izan da euskara versus gaztelera, aurrez aurre jarrita, eta hori atxagaia espaldin izan zuen, ez da Cervantes gehi Xular, eta lakoak, gehi Shakespeare, eta lakoak, ez da, orduan, hor daukagu, aukera guztiak, eta gero, egoera, premia, gogoaren arabera, baina aukera askea, eta ez ordezkatze planteamentutan bata ala bestea. Integraziotik adopziora. Hau edena katalanek landutakoak. Integraziotik adopziora. Integratzea zer da? Askotan etorkinak integra daitezen, esaten denean, esan nahi duna, musulmanak badira gu bezalakoak izan daitezen. Ez belorik, ez dakizer gu bezalakoak. Ez dakit, hobe da adopzioa, ez da? Eta ume txinatar bat kartzen denean, gordetzen da li izena eta jartzen zaio gero oiane, ez dakizer. Eta ez zaio ukatzen txinatarra denik. Adoptatzen da, besoak zabaltzale egin da, baina ez zaio esaten, utzi zinenari izaten eta beste bat. Eta gero katalanek, hau ez daki guretzat zenbateaino baliagarria den, bertako berariazko hizkuntza planteamendutik katalana, bertako berariazko hizkuntza, euskara bertako berariazko hizkuntza, ez da erabat betetzen, gaitasun mugatukoa eta erabilera urrikoa baita. Familiak garai batean izan zuen rola baztertzen du eta ez daki euskararen transmisioa nolakoa den. Eta hori hobetzeko beharrezkoak diren baldintzak zein diren. Familiak ez daki. Eskolak berez eragile garrantzitsua da transmisiorako. Hizkuntza hainbat kasutan, elebi bezala, eskolan ez da. Baina euskararen unibertsoan duten lekuaz ere jabetu behar du, familiarekin zein gizarteko beste eragileekin. Hortaz, eskolak euskararen eragileen sarea ehundu eta bultzatu behar du, transmisio eraginkorragoa lortzeko. Elkarlan hori posible egiteko, eragile mota guztiek partekatuko duten framing berri bat eraikitzen eta hedatzen eskolak lagundu behar du. Eta bueno, mila esker eta pazientzia erra izan duzu. Eskerrik asko, Iñaki.